Hacer tu pedido online en Telepizza es mucho más fácil y cómodo. Te lo llevamos donde quieras y tienes el triple, 3 medianas por 7 euros cada una. Pide tu pizza favorita en telepizza.es. Eskerrik asko gaur hemen izateagatik. Bueno, hemen gainean, edo mai gainean, edo maiaren inguruan gaudenaz gain ere, agurtu nahi ditut Gipuzkoako Kirol Egokituko Federazioko kideak. Etorri dira, egun horretan ere bere presentzia izango dute. Eta nahiz eta hemen ez izan, behintzat, agurtu eta eskerrik asko etortzeagatik aurkezpen honetara. Bueno, dakizutenez, bigarren edizioa daukagu, fundazioaren egunaren, Real Sociedad Fundazioaren eguna, aurten ekainaren 15ean izango da, Zubietan, aurkurtean, aurkezpena egin genuenean aztu egin zitzaidan, eta gero gogoratu zidaten, osea, que ja lehenik esango dut, sarrera doain da, beraz, jendea etorri da dila gozatzera eta ondo pasatzera, ezta? Bueno, azken finean, Real Sociedad Fundazioaren egunaren helburua kirola eta aisialdia ondo pasatzea, uztartzea da. Kirola presente egongo da, futbola, realan gaude, baina baita ere aisialdia ondo pasatzea eta azken finean bizipoza sustatzea, ezta? Eta baita ere beste helburu bat betire guk presente daukaguna eta da nolabait ere Zubieta irekitzea, Zubieta gizarteratzea. Jendea etorri dadila gure etxera, Realaren etxea Zubieta da, eta Zubieta ikusi dezatela zerbait gertu bezala. Eta pentsatzen dut dagoeneko nahiko ezaguna dela, baina betire ateak irekitzea eta gazteak eta gazte horien familiak Zubietara etortzea gure ustez importantea dela. Horiek dira helburu nagusienak. Programa, bueno, hor dakazute eta programaren muina iaz bezala Gipuzkoako futbol eskolen artean jokatuko diren partidoak izango dira, ezta? Goizeko 9:30-tik arratsaldeko 7:00 bitartean guztira Gipuzkoako 50 eskola izango dira parte hartuko dutenak, 1.400 aur, neska eta mutilak, gutxi gora bera, han izango dira, eta dakizutenez, bueno, lehen mailako alebinak dira, eta dakizutenez, beraz, ez dago sailkapenik. Partiduak daude, eta markagailua dago, eta noski partiduak irabaztea da beraien erronka, baina hor geratzen da dena, azkenean ez dago sailkapenik, ez dago irabazlerik. Partizipazioa bultzatzen da batez ere, ezta? Hori egun osoan zehar izango da, esan deten bezala, eta egun horretan egongo den kirol bakarra ez da hori izango. Dakizutenez, aurkeztu genuen kirol egokitutako federazioarekin hitzarmena, elkarren artean lan egiteko, eta beraiek izango dute baita ere bere lekua, bere espazioa egun horretan. Eta beraiek egiten duten lana, kirolaren eremuan, nolabait ere agertuko dute. Eta jendeak praktikatu ahal izango du aurroiek eta gazteoiek egiten duten baldintzetan nolabait ere beraiek ere bizi dezaten egokitutako kirol hori nola praktikatu daiteken. Oso arro gaude horretaz eta uste dugu integraziorako eta bisibilitatea emateko eta importantea dela aurroiek eta kirol egokitutako federazioak bere lekua izatea. Beraz, kirol egokituak ere bere lekua izango du fundazioaren egunean, egun horretan. Kirolaz gain, esaten duten bezala, aisialdia, tailerrak izango dira, jolasak, puzgarriak, buru handiak, musika, globo aerostatiko bat ere izango dugu, arratsalde partean, eta baita ere, paiazoen, kasu honetan, Birritx, Porrotx eta Maritmototxen aktuazioa, arratsaldeko 3:30, hau ere doain, hemen gain ditu. Eta gainera, egun pasa egiteko, tabernak eta bazkaltzeko aukera izango dute. Beraz, egun osoa, Zubietan, nahi duenak behintzat pasa ahal izango du. Behintzat, eguraldiak, uzten baldin bagaitu, ez dut uste iazkoa
baino okerragorik egin dezakenik. Beraz, zentzu hortan optimista izan behar dugu. Aurten badaukagu berrikuntza bat. Pixka bat, egun horri buruzko hausnarketa egiterakoan guk uste genuen ekimen solidario bat edo sartu behar genuela programan. Eta erabaki dugu aurten ja aste aurrekin eta gure asmoa da urtero horrelako ekimen bat egitea. Horregatik Aspanogi dago hemen gaur. Gero esango den nola iritsi gran Aspanogiren garaino. Aspanogi dakizuten bezala Asociación de Padres de Niños Oncológicos de Gipuzkoa. Lan handia egiten dute, beraiek agertuko dute, eta beraiek izango dute bere lekua eta bere espazioa fundazioaren egunean. Zertan izango da gure elkar lana edo gure ekimen solidari hori? Bere espazioa izango dute eta gurekin elkarlanean ari diren enpresa batzuk, bere produktu batzuk emango dizkiete zozketa egiteko. Batez ere, eta zentzu honetan, Elektra enpresari eskarrak eman nahi dizkiot. Oso jarrera positiboa izan duelako. Baita ere, Realaren produktuak, kamisetak, jokalarien firmekin, eta bar, hor sartuko dira. Eta egunean bertan, Zubietara hurbiltzen den jendeari, boletoak salduko zaizkie, eta boleto hoiek erostearekin, Aspanogiri laguntza ematen ari gera. Ze hor lortuko den diru guztia Aspanogirentzat izango da. Bale? Uste dugu horrelakoak ere fundazioaren egunean sartzea interesgarria dela eta esaten den bezala iaz ez genuen egin, aurten erabaki dugu egitea eta hori egin nahi dugu. Eta nora iritsi gera Aspanogiren gana? Dakizutenez, gu urrian ja hasi ginen Irriak lagunarekin elkarlanean. Egin genuen Itxaso txuri urdina abestia eta horrek burutu du elkarren arteko hitzarmen batetan. Irrien lagunak gizarte ekintza elkartzea eta fundazioaren arteko hitzarmen bat. Ja sinatu dugu eta hitzarmen horri buruzkoak pixka bat gehiago Aiorak esplikatuko ditu. Nik bakarrik esan zergatikan hitzarmen hori. Azken finean, elkarlana egin nahi dugulako helburu berdin batekin. Eta da, baloreak sustatzea, gazteen artean. Baloreak lantzea, jarrerak lantzea eta sustatzea. Irrien lagunak ja denbora asko darama lan horretan, gu hasi berriak gera, eta uste dugu beraiek daukaten esperientzia, beraiek daukaten ja programak eta ekintzak. Eta Realak daukan indarra, elkar batuz, uste dugu guztiok atera gaitezkela irabazle. Eta baita ere, Gipuzkoako gazteak, ez da? Intolerantzia, indarkeria, xenofobia, horren kontrako kanpainak eta programak aurrera eramaten elkar lanean. Hori da, sinatu dugun hitzarmenaren helburu nagusiena. Eta hilgeren bidez, iritsi gera Aspanogiren gana. Berak esplikatuko duen bezala zer da hilge, eta hor elkarte asko daude, eta azken finean, Aspanogi hemen egoteak da hitzarmen honen ondoriotako bat. Eta zentzu horretan oso pozik gaude gu ere. Taner aldetik amukatzeko, gero erderaz egingo dela burren txiki bat, ezin detaztu parkinari buruzko abisua. Egun horretan, jende asko hurbilduko da, eta Zubietako instalazkuntzak nolakoak diren ezagutzen dituzue, ezin izango da barruan parkina kotxea aparkatu, eta horretarako Bugatti eta hipodromoa izango dira lekuak aparkatzeko, eta ondoren oinez etorri. Beraz, batez ere futbol eskoletako jendeari, horiek dira partizipazioa dutenak eta pixka bat ordutegia bete dutenak, eskaera izango litzateke kontutan hartzeko hori pixkat lehenago etortzeko. Horiei autobusez badatoz utziko zaie hurbiltzen oneraino, deskargatu aurrak eta gero aldegin. Baina iaz, kontutan izan da eguraldia, baina nahiko jende etorri izan eta nahiko ondo funtzionatu zuen, aurten jende gehiago espero dugu eta hori eskatuko nizueke zuek idazterakoan berriak eta zuen notiziak ematerakoan horri garrantzi handi ematea, parkinari buruzko garrantzi ematea. Andoniko sondo adierazi bezala,
Real Sociedad Fundazioak eta Irrien Lagunak gizartegintzak abiatu genuen hitzarmen bat joan den urteko urriazaro aldera, ba, batez ere bien baitan dituzten gizabaloreak sustatzeko, ez? Irrien Lagunak gizartegintza 22 elkartek osatzen dute gaur egun, eta dira behar bereziak dituzten aurren seniden elkarteak. Aur eta familia hoiei babesa ematea da Irriek Lagunak gizartegintzaren helburua, ez? Fundazioa bat dator xede honekin, eta baita euskara, kulturartekotasuna, genero berdintasuna, begirunea eta elkartasuna kirol mundutik lantzearekin. Eta balore horien alde egitearekin ere. Elkarlanaren arira, Andonik ere aipatu du, itsaso txururdina bestia izan da urtengo emaitzatako bat, eta honekin batera baita ere Gipuzkoako Kirol Egokituen Federazioan ekimenez, ikastetxe, auzo eta herrietan kirola denontzat aldarrikatzeko Irrien Lagunek pixkat lagundutako Irria denontzat elkartasun jaialdian otsailean Donostiako Victoria Eugenian izandako parte hartzea ere. Eta baita fundazioaren egunean Irrien Lagunak bertan izatea, ez? Aurtengo gonbidatu berezia Aspanogi delarik. Aurrerantzean, urterik urte hitzarmenaren arira eta baitan egutegi bateratu bat landuko dugu Reala Fundazioak eta Irrien Lagunak gizartegintzak. Realak Irrien Lagunen jarduerak sustatuko ditu, Anoetako estadioan zein Zubietan egun batez tartea eskainiko zaie elkarteei, urtean lautan ospitalera bisitak antolatuko ditugu, eta kirolean ekintza negatiboak ekiditeko kanpainak ere landuko ditugu elkarrekin. Indarkeria dela, arrazakeria, xenofobia, homofobia eta bar. Eta pixkat hori da laburbilduz hitzarmenaren baitan ulertzen duguna, ez? Eta aurten fundazioan egunean Aspanogi elkartea da pixka bat omendua edo kausa, eta hitzamango diot Nekaneri berak azalde zan, beraien jardunak zertan datzan, eta gizartegintzako talde bat gehiago delarik, hementxe. Gipuzkoako aur minbizu denen gurasoen elkartea da. 1986 urtean sortu zen, baina bere giza ekimenean hasi zen 1988 urtean lau familien ekimenari esker. 2012 urtean eraitasun publiko erakunde izan zen izendatua. Gure helburu nagusia aur minbizunaren eta bere familiaren bizi maila hobeagotzea. Gaixotasunaren ematen den une beretikan, beraien beharrei erantzun bat emanez, arreta oso bat, arreta psikologikoa, gizarreta, aur gaixoaren eta bere zaintzailearen ospitaleko egonaldia hobetzeko zerbitzuak, zaintzaia zainduaz, jolas materiala txikientzat, familien arteko elkar laguntza eta esperientzia elkarbanaketa. Eta zin gera zure garrantzitsua dela aur minbizia ezagutzera ematea. Informatuaz errealitate bat dela, ez? Gaur egun, aur minbizia gaixotasun ezezagun bat izaten jarraitzen du, tabu bat dagoenen inguruan, eta tabu horri aurre egin nahi diogu, eta nola? Gaia naturaletasun guztiarekin hitz eginez, ez? Gure leloa da itxaropena eta elkartasuna. Aiorak esan duen bezala, gu, Aspanogi, Irrien Lagunak gizartekintza elkartaren barne gaude. Eta oso gustora gaude egiten ari garen lanaz, ez? Errealitate ezberdinak ezagutzera ematen ari garelako. Baita ere, noski, ezin dut ahaztu eskerrak ematea Errealeko fundazioari, Andoni. Guregan pentsatzeagatik, ez, eta honelako aukera ematea, ez, aukera bikaina, gure elkartea ezagutzeko, ez, eta jendearen elkartasuna lortzeko, ez, ekainaren 15ean, ez, eta horretik eskerrek asko. Nekanek esan bezala, Andonik esan bezala, uste dut garbi geratu dena hemen gaur entzun den leloa edo hitz nagusia elkartasuna dela. Eta Irrien Laguneaketik elkartasuna adierazteko, balore hori sustatzeko pertsonaia, pirata bat baita ere, Ane pirata da, Ane piratak zapi bat eramaten du, Ane pirataren zapia baskok ezaguna izanen duzue, beste askok ez. Zapi honek esan nahi handia dauka. Zapi honek elkartasuna eta itxaropena adierazteaz gain, badu ausardia, badu bizia, badu grina, badu indarra, badu denetatik. Guzti horiek biltzen dituenak.
aurten izanen da errealak aspano hiri ematen diona, errealak bisitak egin ditu ospitalean eta horren arira ba, bisita horiek aspano giren bidezkoak izaten direnez, ba, aspano giren izanen da lehen elkartea edo lehen bai, taldea zuen fundazioaren egun horietan. Esan bezala aurrerantzean beste batzu izanen dira, bertan ere Irrien Lagunak gizartegintza elkartearen barruan kirol egokituen federazioa dago eta bueno, ba, azkenean gure arteko harreman horretan sortutako beste hitzarmen bat lotu duzue beraiekin, nik txalotzekoa hemendik ere egiten duzuen lan guzti hori, ez dadila azkena izan ere, etor daitezela hitzarmen gehiago, horrelako hitzarmen gehiago. Eta besterik ez, Irrien Lagunaken aldetik, gonbidatu guztiei ekainaren 15ean bertan egotera, gure Irrien Lagunaken aldetik Pirritx, Porrotx eta Marimototx bertan izanen dituzue, eta animatu, bai, Errealaren Fundazioaren eguna gizarteratzen, eta baita horrelako ekimen, elkartasun ekimen gehiago zabaltzen. Eskerrik asko denoi. El año pasado, unas 4.000 personas, con lo que llovió. Que no paró, creo que alguno os acercasteis y hubo gente que tuvo mucho mérito, bueno, mérito, se lo estaban pasando bien, si no se hubiesen marchado, pero entonces a partir de ahí, si el día acompaña y además este año, como digo, hemos añadido este objetivo solidario, que nos gustaría que ese objetivo solidario también, solo ese, también acercar a gente, ¿no? Que además de pasárselo bien, sepan que viniendo a ese día y colaborando con la compra de ese boleto, pues están ayudando a Spanovi, ¿no? Yo creo que vamos a superar las cifras del año pasado. Eso esperamos, por lo menos. Y con vuestra ayuda, pues también.